bederatzian utzi zenuen ziklismoa, baina niri oraindik ere eta zure itxura ikusita txirrindulari oi esatea kostatzen zait. Zuk hori barneratu duzu? Horretan nabil ez. Ja apustu udara urrutik geratze da. Eta, bai, agura izan zen azkeneko, nire profesional bezala azkeneko lasterketa, baina, geroztikan asko nabil bizikletan, ez? Gainera, gustoko duten zerbait da, eta gainera gogo sartze duten gauza bat, ez? Denbora baukatu nahi, eta ia egunero nabil, ez? Eguneroko, ez dakit zure ohiturei, otorduei eta Josuneri igual galdetu beharko genioke, baina zaintzen jarraitzen duzu, zorrotzen jarraitzen duzu? Ez, eman ditut nire, relajatu itezea, ez? Batez ere, gehien naberitu den aldaketa hori da, ez? Horreiotik bideatu, seguraldi da hon, eta etxekoak eskolara jute denean, niretzako denbora daukator, ez? Eta, orduan erabakitzez, edo bizikletan ibili, edo egin beharren bat bauka, hori egin, ez? Aimar, uztailaren 29 izan zen Donostiako klasika, eta klasika hartan, bat dorsala, eman zizun antolakuntzak, bainaren inguruan omenaldi bat ere jaso zenuen, oso gertukoen omenaldia. Eta hori bukatutakoan, gogoan dut, nola esan zenuen, hau guztia irensteko denbora behar dut. Irentzi duzu? Bai, eta batipat konturatu naiz, egun hartan ies edo, intzizkiaten gauzak, pixkanaka, importantzi gehiago eman diot, ez? Eta, konturatu naiz ere, nik uste baino politago izan zala egunura, bukaera. Zergatik, irudikatuta neukan buruan hainbat aldiz, ez? Bai entrenamentutan, eta, bakoitzak bere ametsak edo iten ditu, ez? Nola izango litzaken bukaera. Eta nik irudikatuta neukanen buruan, eta ura baino politago izan zen, ez? Eta, hori barruan gordeta daukat. Egun hauetan, zure inguruan gauzak eta atera dien erreportaiak ikusi eta irakurri eta horrela egin dut eta konturatu naiz eta iruditzen zait zerbait ordainezina dela eta zu ez zara izan turra irabazi duen txirrindulari bat edo horrela garaipen handiak egia esan behar baldin bada eta lotxagabe esango dizu, baina ez dituzu, baina uste oso gutxik esan dezaketela daukatela zure garaipena. Hau da, irakurri dut, etxekoetatik, hasi, lagunak, herritarrak, zaleak, guztiak ere, denek diote, harro daudela, Aimar Zubeldiak egin duenaz. Eta hori uste dut dela, batek lortu dezaken garaipenik handiena. Bai, polita da, ez? Horako hitzak entzuten dituzuenean, orgulloz betetzea, ez? Esan nahi du, azkenean, zure kirol bizitzan edo, zure jarrera ona izan dela, ez? Jendeari bintzat gogoko izan dula, eta, segure ondiala momentuak ere, agian, gauzak eskuetatik alde eta denan gustora ez deula egin, ez? Baina, ni saiatu naiz, nik sentitzen bezala edo naizen bezala izaten, eta, horretan, azkenean inguruan daukan jendeak ere bai lagundu egiten dit, ez? Eta, berai esker baiz, nire jarrera hori, ez? Ikustezian ere nukala hor etorkizunik, eta, kalaizarren entrenatzen dukun orduan, eta gero gore bai, eskolan, lagunekin saskibaloia ere bai ginun, eta, baina, segidan ia beti gazte-gazteatikan txirrindularitzan. Eta hori gurasoen erabakia izango zen, edo zuk eskatu zenuen txirrindulari eskolan izena ematea, nola izan zen? Nik uste ia dena segidan izan zala, ez? Bizikleta hori ekarri eta txirrindulari eskolan apuntau. Baina, orduan ohitura zan hemen ez, pentsatzet herri guztietan bezala ez, auzoko jaitan, orduan lehenengo festak hemen kalexarren izatea, San Juanetan, eta orduan, auzo guztietan egun bat egotezan txirrindulari lasterketa egotezala ez, eta, hola zinitzen ez, bizikleta txiki batekin akordatzen naiz, eta auzoko festetan konpetitzen. Seguru, orain. Ez dakit, nik ere orduko oroitzapen batzu baditut. Eta orduko hemengo eskolan jende pila bat. Txirrindulari pila bat zegoen. Horrelako herri txiki eta ingurua izateko? Bai, Usurbilen txirrindularitzak eukizun indaka ez. Nik uste dut
azkenean, bueno, orduan genukan Ramon Unan ere bai, bertako arduradun bezala, eta nik uste berak ua denaren ematea ere bai horrek eragina zeukala, ez? Azkenean, bueno, jendea apuntatze zan, eta bueno, egile esan ondo pasatzen genuen, ez? Nagatxaldero jogun area eta beti zeon baten batan, eta oroitzapen oso politia euskat, ez? Nire kuadrilako asko pasa ginen eskolatik, ez? Eta, bueno, horandik hande lagunak izaten jarretze du, eta, bueno, ez da bakarrik. Bai txerrendulari bakarrik asko, ez? Bueno, bere formulakin edo bere laniteko erakin, bueno, nahi zen honetan, bueno, asko aportatu zigulako, ez? Bueno, erakutsi zigun, esan dizudan guzti hau, konstante eta lan egiten atera etzela gauzak, eta bueno, transmititu zigun arek funtzionatu zuela, ez? Txikitatik, hemengo taldean destakatzen zenuen edo bat gehiago zinen? Ez, ni txikitan lasterketa pilo bakorre ditun garaipen bat lortu gabe, ez? Akordatzen ez agian kadetan lortuko nulan erengo garaipen eta agian zikokrosen izango zen gainera, ez? Orain ez daukat eta lehenago ez neukan, ez nintzen azkarra, esprinik ez neukan, eta bueno, orduan lasterketa asko horrela erabakitzi zian, eta bueno, kostazan, baina bueno, nik gustatzen izan txerrendularitza, eta nahiz eta irabazi gustore biltzen izan, ez? Eta bueno, emaitzak gero etorri zian. Ziklokrosa pista karreterat denetik egiten zenuen? Usurpiko eskolan ziklokrosak beti izan du garrantzia, eta bueno, gustatzen zigun disiplina bat zan, eta bai ingenula desente kategoriko txikitan, pista gero aurrera etorri izan, eta bueno, zirkustantziagatik inun gauza asko ez, baina egin ditun bueno, sartu erten batzuk, eta gero bueno, udara partean karreterako lasterketak izate ziren, ez? Juvenil mailan ez dira txirrendulari asko izango, baina Gipuzkoako itzulia seguru zuretzat garrantzitsua izan dela, gero ere bai, ze hor ja erregulartasuna behar da, errepideko modalitate guztiak nolabait menperatu behar dira, eta hori irabazi zenuen, garaipen handia izan zenuela. Bai, agian bueno, nire ezaugarriak hasi zian, ni nire bai konturatzen zeintzian, eta bueno, horietan destakatzen hasi nintzen bai, ez? Juvenil mailan urte askota gero, ni lehenen urteko juvenilan nintzala berriz erospatzen hasi zen Gipuzkoako itzulia, eta bertara jun, eta bueno, erlojupeko irabazi nun, bigarrengo etapare bai, eta gero itzuliare bai, ez? Eta bueno, esan dezun bezala itzuli bat irabazteko, bueno, erregularra izan berezu, bai mendian ondo, bai erlojopekoan, bueno, bentajatxo hori lortu, eta bueno, bukeran lortu nulako zure taldekidekin dakasun firina, eta bueno, oso polita, akordatzen ez, bueno, askotan gero merendolak eta egin ditura, eta oroitzapen oso polita, euskat gero gainera igual herrira etorri eta horrendikan kulotia eta maiotakin igual frontoian futbolien hiltze ginen gero, eta oroitzapen polita euskat, ez? Ja afizionauta pasatako, bueno, pixkat profesionalizatu itera gauza, ez? Ja beste talde klubakin, zure herriko klubakin ez daukan beste talde batera pasatzen zera, da ez dauka zer ikusik, ez? Taldekidekin geratze zera, ez dakin unboko lasterketara juteko, eta jazte zera, gehiago ja talde bezala funtzionatzen, ez? Estrategiak, eta direktore daukazu, eta oso ezberdina da, ez? Ez beti hizkuntzekiko oso, ez ditut, gogoko ez, ikasteko ikastia bentsat ez, eta txerrendularitzari esker inglesa dominatzera eritxinez, eta bueno, frantzesa eta italiarra bai, ulertze ditut ez. Eta lehenengo harremanak, kanpoko txirrendulariekin, oraindik dominatzen etzen nuenean? Gogoan duzu? Bai, argi, eta gehiagotan kontatu ez gainera. Euskaltelen gabiltzanean, azkenean euskera eta gaztelaniakin moldatzen ginen ez. Baina 2009an, lehenengo Astana taldeakin fitxatu nuenean, lehenengo konzentrazioa Ameriketan egin genuen, Tucsonen. Eta bide luze bat eta gero gauerdi aldera iritsi nintzen, eta errezepziora jun, eta jakelak eta inda zauden, eta mantziaten nire giltza. Eta galdetu nuen, ikusi nena zeintzan nire gelakidea, eta kazajo bat, Dimitri Murayev.
zein zan degiarenakin. Eta irreala da ez, bera ni sartu nintzenean gela, bueno, ja dena itzalduta zeukan eta jalo zeon, eta nire bai gauzak eta pixkatxukundu eta ora sartu nintzen ez. Eta urro goizean, esnatu ginean, nire gauza aldamena bedu da jaio izan, kaixo, eta esku eman da, ni aimar da, bea Dimitri eta gela berdin janik genuen lo, baina hitzik gabe. Eta noiz jabetzen zara, el zintezkela ingurua, hasten da, igual, nahasten ikusita aukera horiek badaudela. Nik bi urte egituen afizionautan eta lehenengo urte egin eta bigarrengo urterako aukerak egin dituen talde saldatzeko, baina ondo pentsatu ondoren pentsatu nuen ekipo berdinen geratzea, ordu nolarra zen. Bertan gertatzea, aukerak ikusten ditulako, agian errezagutzen horritekela, salto hipotetiko bat fundazioa zen orduan, eta ara salto egiteko ez. Eta bigarrengo urtea hasi nun, beste urte bat gehiago, beste saltotxo bat egiteko asmoakin, eta gauzak ondo juntzian, ez? Lasterketa batzuk irabazi nituen, eta batipat Euskadiko txapelketa irabazi nuen, ez? Eta hartatik aurrera bai hasi ziela zurrumurruak, eta nire barruan bai argitxo bat edo piztu zan bai, ez? Zer nik uste ordu arte nula pentsatu ere, ez? Profesional izan litekenik. Baina bai gure irabazi eta entzuten hasi nintzen gauzekin, agian posible zala, ez? Eta suert... Izan zinen zu, 88an. Aimar, gaur egun, ia esan daiteke, dozein juvenilek du prestatzailea, nutrizionista, bizikleta neurri irajartzen dion biomekanikoa. Zuk noiz izan zenituen horiek guztietatik lehenengoak? Gauza horiek gaur egun normaltzat ikusten ditugun bezala orduan, etzian oso normalak ez. Ni akordatzen ez lehenengo biomekanikoa, ez dakit, 2000, igual nire profesional bosgarren urtean edo pasako nuen ez. Orduan ez zina oso normalak ez, nik uste evoluzioi dena ikusietela nire bizitza guztian ez. Gauzak asko aldatu dira eta oain dauden baliabideak denontzako eskurago bezala daude ez. Orduan, asko mugitu bertzen, nire akordatzen lehenengo biomekanikoantzako Italira joan ginela ez. Australianoak han eukitze zuten behien basea, Europan korritzeko, eta orduan Xavier Carbaide bai, gure taldean masaialaria zen, eta nire inguruan ibiltze zen, eta elkarrekin joan ginen ez. Neil Stephensen bidez, Italira eta han pasa genuen lehenengo biomekanikako estudio edo. Eta prestatzailea? Prestatzailea hasieratik ez. Ja taldean Euskatelera pasan nintzenean, orduan taldeak jartzen zuen prestatzailea. Baina horretik zuk afizionatuetan eta... Orduan Ramonekin hasieran, juveniletan da berakin, eta Xavier Carbaidak bai afizionatuetan da berak jartzen zigun entrenamentuak. Eta nutrizio eta jateko eta hori guztia? Hori baina ez dut eduki. Nik, suertez edo, pixuekin ez dut beti behin ere arazorik euki, eta autodidakta izan ez, ikasten jun, eta bai intugula gero, kirol bizitzan estudioak, gaur egun badaude, zer janek egiten dizun ondo zenek ez, kompatibilidade, gauzak estudioak eta inditzean ditut, eta zure konklusioak atera hortikan, eta ikasi, baina batez ere asko ikasi dut, erroreak egiten ez. Neko hasiera nire asmo izan zen, neko fuerte hastea, salto hori ez nabaritzeko hainbestekoa ez. Konturatu nintzen, berriz ere zerotik haste zara konteadorea ez. Gauza asko euskala ikasteko, akordatzen ez adibidez, Mallorcan bideak neko iztuak dira ez, eta askotan gainera arrizko esiak dituzu eta akordatzen ez pelotea bolan guazela eta pasan nahi nuela aurrera ez, eta nunkan lekuik eta orduan leku egiten nuen ez. Eta orduan Roberto Laizeka taldekidea zen eta bronka bota zian ez. Nedeken nahi, baina eskuak marinagrean. Eskua zintzala marinagretik eta gutxia apartatzeko ez, eta konturatu nintzen asko neukala ikasteko ez, berriz ere zerotik hasiko ginala, baina fizikoki ondo hasi nintzen. Ja Mallorcan neko postu hona lortu nituen,
eta gero segiran murtzako itzulean eta amargarren generalean, ez? Lehen urteko izateko gauza polita zen, eta neko hasiera polita manean, ez? Profesional bizitzari. Aimar, talde batera eta gero ere bai, talde berri batera ailegatutakoan, kanpotik datorren hori nola hartu izaten da? Egoten da norbait arduratzen dena berriaz? Bai, bueno, Euskaldeko kasuan erraza zen, ez? Azkenean, esan dezakegu etxeko talde bazala, ez? Azkenean denok ezagutze ginen, txerrendulari guztiok 100 kilometro inguruan bizi ginen, eta zatorren jende guztia ere bai denok ezagutze genuen, ez? Zergatik, bueno, baten laguna zen edo ingurukoa, ez? Talde internazional batean ezberdin funtzionatzen du, ez? Hor, batipat niri lan hori ere tokatu zait azken urteetan, veteranoetako bat bezala, jende gaztea datorrena edo, gerakide bezala asko izan ditut, ez? Taldera etorri dianak, edo naiz eta gazteak ez izan, lehenen urte izan dutenak talde horretan, eta bai berai gauzak errazteko, esplikatzeko nola den taldearen funtzionamentua, eta beste gauza asko, ez? Saiatu naiz, bai, nik ere jaso nulako, pixka bat hori bueltatzen, ez? Orain datorren jendei, ez? Zagoa da, gure gari izatea. Egorre esan dako egin eta... Bai, eta, esan dako egite berakoan ere, zure urduritasuna kasu, ez? Zenbait momentutan, zurea eman berdezulako. Baino, lider, bukera arte egon behar dan gauza bada, eta, teorikoki zailena da, ez? Eta, bai nervioak eta gauza asko, kontrolatzen jakin behar da, ez? Eta, lehenengo aldiz etortzen denen, behin ez zaude prest, ez? Ez dakizu zure reakzioa nolako izango da, ero nola moldatuko duzun hori, ez? Eta, askotan nik irudi hori ematen dut, lasai nagoelan irudia, baina, barrotik ematen da penitentzia, ez? Eta, egun horietan akordatzen naiz, batez ere azkeneko gunean urduritasun handiak bizi izan nuela, ez? Lo egin zenuen? Lo egin nun, baina, esnatu nintzen momentuak ere egon zian, ez? Ametxetan, Ametsa gogoratzen, ametsaien? Akordatzen naiz irabazi nahi nuela, ez? Itzuliora, ez? Gela neukan maiot urdina eta ez nio nahi beste bateri eman, ez? Eta ez akordatzen exactamente ametsa nola izan zian, baina momentu batzuten ez natu nintzen. Maiotura, gelan goratzen duzu nuntzen eukan? Botata etzen egongo? Ez, normalean txukun jarrita, ez? Eta, demora guztian ikusten zenuela, hogetik? Bai, normalean aurrean daukasun butakan edo han jarriko nuen, jatorzalak jarrita urrengo gunerako, ez? Gelakidea? Gogoan? Ez daukat gogoan zein zan orduan, baina agian txema den ormo izango zen, eno ziur. Zertaz hitz egiten da horrelakoetan? Gelakidearekin? Ez, ez da beti txekenduraritzataz hitzeiten, ez? Edo zer gauzataz, ez? Gainera, egun hartan ez dut uste izketaldirako momentu asko dengo zanik, ez? Euskal bizikletak orduan zeukan formularekin bezperan, egun bezperan bi sektoretako etapa esaten zen, arratsaldeko irabazi nuen, kontrolarekin eta dena, neko berandu jungo nintzela, pentsatu dut hotelera, ez? Masaje hartu eta aldean azken renoera. Berriz ere zerotikan hasi berreko sensazio eukinun, ez? Akordatzen ez, jun ginela munduko ilusio gehienakin, lehenengo bat izan Euskal bai Euskal talde bat baturrera zijoana, eta guazen denok taldekide guztiak bai, ez genuen behitu horretu. Txaurrekin paseukan ja bat beranketan, eta akordatzen naiz, peloterian aurrek aldea oso gutxi ikusi nula, ez? Beti atzek aldetik eta asko sufritu, gainera erorketa asko eukin ditune bai, baina momentu egiten ikastea asko, ez? Izugarri ikasi nun, konturatu nintzen berriz ere, lekuetara, gauza berrietara junbertzala hankalurrian jarrita, ikustea, ikastea eta askotarako erabili nun gero, ez? Turrura. Ez zenuten zuek hori? Gauzak ondo egiten guazen, gindoazen eginean, bai konturatzen zela, movimentu gehiago zehola, ez?
batez ere Pirineotan eta nabaritzen zenolako jende asko kamiseten jakin eta barez. Baina bai da txirrindularitza agian karrera batean murgildute zaudenean burbuja moduko batean sartuta zaudelako sensazioa, ez? Gero bai etxera etorri ginean konturatu ginala, ze movimentu egon zan, ez? Batez ere urte gura eta gero, ez? Kanpotikan, bakoan zaudenean gauza asko galdu itituzu, ez? Ni bintzat sensazio hori ukitzen, ez? Gauza asko eta zetzinela ohartzen eta batez ere, mengo berriak eta, iriste zitzaizun, baina bai egunkarietatik edo urrungo gunean, baina momentuan, hemengo gaur egunak eta ez gehen egiten ikusten, ez? Eta zerbait galdutako sensazio hori badukat. Zuek, karrera, begira, Aimar ze argazki. Aimarren argazkia gola errepasatzen hasi eta hau, niri etortza zaitau beti gogora. Zer esaten dizu argazki honek? Orain ikusita. Eta gogoratzen duzu oso pentsatzen aizinean? Ez pentsatzen ez, baina kuriosa da akordatzen zela momentua, ez? Hori Peirezur igotzen da, Peirezur puerto igotzen da, eta akordatzen ez? Eta etapa luden behien bukatuko zela pentsatzen dut, eta horra horretikan, seguro, zein iritsi zen, irezaldin bat, baina kuriosa da hori akordatzen zela momentua, ez? Ze pentsatzen, segurazki sufritzen ez, bihotzaia gotikan erdeten hor, eta bi monstru handi horien onduan, Aimar Zubeldia? Bai, batipat hori bai ez, batipat momentu hortan beraiek aizialako turra batipat kontrolatzen ez, azkeneko urteetan biek beti zauden pelean, beti batek irabaztezun, baina beti beraiek pelean eta inalcanzable bezala zen euskanak, beraien egotea zuretzeko izugarri izan ez. Zuk izan du? Izugarri, ez hori kostiente naiz bai hasieratik ez. Eta gainera, askotan, zaleak, moitzeria, aztak iturmaletera, eta agian txerrendulari bat ikusta jundea gogoko dutelako, eta iguan ikusi ere ez, bestaldetik ondalako beste txerrendulari, Eta tristea da, askotan barrotikan errezagoa da zuk ezagun bat ikustea, beak zu ikustea baino, ez? Azkenean... Neri gertatu zaitu hori eta Aimarrekin. Peirezurren eta berak egin zian. Arritxu! Berak egin zian, kaso. Bai, askotan gu martxan goaz eta ez dakitu igual pentsatu duzu pasadala edo ez dala pasa, eta zuk eratze zarpegiakin, ez? Barrotikan, ezagunak ikusten zuenean, eta sufritzen zuen zen ene bai ez, gero tela jonda, nik hau han ikusiat eta kurioso da ez. Animoak entzuten dira? Zerbait edarako balio dute gur errepide bazterrian gaudenean animatzen, bai? Dudai gabe. Eta urruti danean eta kanpoan danean ezagun bat eta animoak aitzeak ilusio izugarri gaitu. Urrutienen non animatu zaituen? Igual, Ameriketan, Kalifornian igual. Hara euskaldunak ikusitu. Eta ezagutzen zintuzten? Nik ezagutzen ditu. Bai? Bai, kurioso izan zen ez, adibidez gogoz. Baina, apropos propio fondazioen... Beste gauza batera funda zauden, baina enteratu ziren lasterketa zehola eta urbildu ziren, animatzera, eta ilusio berez egiteko. Dudik ez. Ez dakit konturatzen zareten, baina iaia zortziak ez dira nahi duenak egin dezan edozeinen galdera. Ez dira gutxi galdetzen da baina. Ez, hori ba, horintxe behiratu eta 3 minutu zortzietarako nik beste 3 folio gutxienez idatzita ekarri ditut. Beraz, pentsa noiz arte egon gindezke. Zu gustora altzaude? Bai, oso. Zuek? Bai? Bat ikusten digila lortzeko da. Hori esnatu egin behar dugu. Ea esnatzeko, Aimar, momentu txarrak ere izan dira lesioak, kardiopatia. Bai, hori da ez, dude gabe ahotik ankendu jazu ez. Momentu txarren hori izan da ez, nire kirol bizitzen. Arrimia puntu hori eukin uneko urte gura. Batez ere, badakizulako, kostiente zerlako, zur bat
puskatzen zuenean denbora kontua da, ez? 2 hilabete edo bat, edo, ura pegatzen denean, ja, azteko martxan zea. Baina, bihotzeko arazo dukin unean ekin bizikleta gainen txekendurari bezala, profesionala bezala arituko nintzen edo ez. Eta hilabete gogorra izan zen, ez? Hilabete hori pasa berzulako, eta netzako bazidurien, denbora geratu intzala, ez? Egunak luzo jute zean, eta hilabete pasa ondoren, azterket hori eukinun, jonter hori jan eta 48 ordutan, eta gero medikura joan eta jonter hori emateko momentua, ez? Akoratzen ez eskaileratan ikotzen Bilbon lehenengo pisio arte urduritasuna, nik usteko euskal bizikletan azkeneko gunean eukinun urduritasuna baina handiagoa izan zela, zeba, berak papera eta esonean, momentura berak medikoak irakurri egin izan kapaz hau irakurtzeko ikusteko transmititzeko eta osantzenean dena ondo zonean, lasaitu handi hartu nez, eta handik etxerako bidea gozoa izan zen. Momentu on asko pasa ditut eta dena daukate zerbait berezia. Zure bizitzan pertsona asko izan da garrantzitsua, baina kasualitatez bi anaia bakarrik zarete, eta bere ere txirrindularia izan da. Horrek ere lagunduko zizun zuri? Dudai gabe. Zenbat ordu pasaitugun elkarrekin entenatzen, suerte ukidut eta talde berdinen ere bai egon geha, eta berak txirrindularitza utzi zunetik handu bai egunero ez dago. Nik uste talde hortatik beak gehiago jartzu lani baino, baina ez dago unik ez duenak hitz egiten ez, eta nik anai asko zorriat. Begira, zer argazki? Berak ematen dizu musu, zuk behai ez. Zorren bat uste du baduzula. Koman duzu? Hori Pariseko azkeneko egunean, bukatu eta, ja entzun nitun, esan bueltaka kanpo elizetan azten ganean, entzun nitun nun zauden, eta uste kaso egin nila, buelta batian, egiteko konturatu nintzala, eta gero urbildu nintzen, eta momentu berezi izan zen ere. Ez zan azkeneko nire lasterketa, baina bai azkenetako eta bai azkeneko turra izango izan niretzako turrak beti ukidu garantzia, eta zerbaiti agur esaten bezala zen, eta gainera, beraiek kostiente zian horretaz, eta jende asko juntzan area ez Parisera. Zure ibilbide guztitik, orain ja utzita, 40 urterekin, aita, bi alaba, zerrekin edo zerk bete zaitu gehien? Eta zure bizitzan aurrera egiteko zerk lagunduko izu gehien orain arte egin duzun guztitik? Azkenean topikoa da ez, baina ni pasaituten urte guzti hauetan, txerrendularitzan inguruan izan da ez, gertatu dian gauza guztiak ez, familia ate bai sortu dut, beraiek bai hola ezautu nauten ez, Josunek ere bai ez, beti jun eta etortzen eta hola oitu dira ez, nire alabak ez naute bestera batien ikusi ez, beti ikusi naute txerrendulari bezala ez, eta ez dakit, nik uste hori behaien formakuntzan edo, beraien eziketan bai, bere aitan nolako izan da, eragin eukiko dula, ez? Leheno komendatu duen, elkarrezketan hasieran komendatu duen bezala, gauzak kosta egiten diala, ez? Saiatu ezkeo eta konstante izanezko gauzak lortze diala, eta saiatu ezkeo fin, etortze diala maitzak, ez? Eta, espero eta eragin eukitzia ez behin ganez.